Egin ale. Pista bat eman batzuen. Urte pikanti izan da. Urtetan baldu honek olako zerrenda oantxeken dut idazu begitatik benda ala esan diazu pikante omen da ni gaiztia naizta oi nola egiten da. Hau asmatzen badaukat, nahikoa problema. 79 jaio nabarmena. Ne artean pensaudet, nerezat barrena. 18 nitunen nizen pikantena. 18 nitunen nizen pikantena. Nolako nibela beiratu baten dao ea rapastela nik uste dut gazteo izan berlukela ta gero sagardoa txarra omen dela ta gero sagardoa txarra omen dela. Pista eman dit eta hartu diot usai horren beste, urtetan horren beste paisai erantzuna badagit eta lasai esei ia denok dakigu 56 ia denok dakigu ez oraintxe egina naiz kolpian bizati tankera zer etzaion gizona izaki zenbat urte daduzkan ezin erabaki duda gehiegi dazkau behar baldaki duda gehiegi dazkau behar baldaki. Matematika kontun gubi hasta saski lehenengo kalkuloa atera zait gaizki baina bigarrengo asmauko dut noski denok kanta dezagun 37 denok kanta dezagun 37. Zorionak kantauta deskantzu bat. Zorionak kantauta deskantzu bat. Deskantzu?
Zorion